Historian zehar, zenbat gauza gertatu dira, justuki, une bat aurretik pentsa ezina zirudiena. Zenbatei, eroak deitu diete gertaziteke baiestatxagatik. Zenbatek, esentzunak sentitu dira, ez ikusiak. Korrontearen aurka arraunean ibiltzearen sentsazioa haien azaletan bizi izan duten zenbatek. Baina zorionez, eta hala ere mugitzen da, esaten duen Galileoa aurkitu izan du ere historia berberak. Gure historian, era askotako samina dago, norabide askotarikoa, izaera anitzetakoa, eta pertsona ugarirengan eragin zuzena izan duena, gehiagirengan, denbora luzean. Euskal jendarteak gatazka garaia atxan utzi du eta behingoz bake eszenatoki bat eraikitzeko nahia irmoki adierazi du. Adierazten jarraitzen du. Eta gogo hori erreparatu nahi diogu guk ere. Bakeari aurkera bat zor diogulako. Berau, gatazkaren muinera joz eta iraganeko zein gaurko bere ondorioi konponbide bat emanez soilik lor dezakegu. Preso, ieslari eta deportatuen aferari soluzio bide bat emanez ere. Izan ere, euskal preso eta ieslarien eskubideen errespetua exigitzeak bake eszenatokia sendotzeko oinarrizko ekarpena baita. Beraien etxeratzea, gatazkaren konponbiderako oinarrizko atala den bezalakoa. Eta erronka horretan, behar ditugu errealitateari aurre hartzen dieten pertsonak. Pentsaezinak diruditen harresiak eroriarazteko sinismena eta ekarpena egiteko prest daudenak. Gertatu baino une bat lehenago, posiblea dela baiestatzen digutenak. Norberaren aktibazioaren bitartez eragingarria dela demostratzen dutenak. Eta zorionez, euskal jendartearen baitan olako Galileo asko daude. Guztion artean lor dezakegulako. Euskal herritarrok badugu egun 25 urte luzez pairaturiko dispertsioaren harresia zutik. Gure Berlingo harresi propioa bihurtu zaiguna. Espainiar zein frantziar gobernu zentralek sutsuki diraute egitasmo horretan. Bere arkitektoak izan direnak, temati jarraitzen dutelarik, denbora luzean irango duela etengabean helarazten. Ez dira nekatzen, eta nekarazi nahi gaituzte. Bada, errealitate horri, buelta emateko une aldu dela uste duen jendartea dela gurean ikusten ari gara, sentitzen ari gara. Az gaitezen hortaz, historia egiten, gure historia egiten. Noiz erori araziko dugu dispertsioaren harresia? Guztion artean lor dezakegu. Iraiako gehi, data hau gorde, zuek ere historia egin dezakezuelako.